Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Prestatu maletak bidaia bat daukagulako. Munduko herrialde koloretsuenera joango gara. Bertan futbola ikusiko dugu eta samba dantzatuko dugu. Badakizu zein den herrialdea? Bai, gaur Brasilera goaz. Bidaia batean bi helburu izan alditugu, abentura izatea ala atseden hartzea. Zorionez, Brasilen biak topatzen ditugu. Brasil 11 aurpegi dituen herrialdea da. Brasilgo herri eta hiri bakoitzak bere magia eta bere ezaugarriak ditu. Ikus ditzagun. Lehenengo lekua, Rio de Janeiro. Honetan, Cristo de Corcovadoren estatua bizitatuko dugu, ederra dena. Ipanema hondartza eta batez ere, otsailean bere inauteriak. Bigarren lekua, Amazonia. Naturarekin harreman egoteko lekurik hoberena. Batez ere, landareak eta animaliak gustuko badituzu. Hirugarren lekua, Salvador de Bahia. Bertan, festak, musikak, dantzak, pertsonen bizimodua osatzen dute. Ondo pasatu nahi baduzu, Salvador de Bahia zure erantzuna da. Eta laugarren lekua, Iguazu ur-jauzia. Naturaren edertasuna eta indarra biltzen duen leku perfektua. Hortaz aparte, Brasilgo gastronomia gustatuko zaizu. Badaude, probatu behar ditugun plater tipikoak. Esaterako, feijoada, pado queijo eta atxai. Gainera, brasildarrek harrera beroa egiteko ospea dute. Eta gogoratu, bertako hizkuntza portugesa da, orduan pizkatxo bat praktikatu behar izango dugu. Hortaz, Brasilera joatean zein leku bizitatuko zenuke lehenengoz? Nik Salvador de Bahia dudabarik. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, mila esker eta hurrengora arte.